Kaixo egunon ikasleok, gaur ikasiko dugu zer den jarraitasuna. Jarraitasuna da funtzio bat marraztu dezakegunean arkatza edo boligrafoa paperetik altxatu gabe. Hau da, adibide honetan ikusten dugu nola marraztu dezakegun funtzioa -7tik 3 arte, bai, itxardatzean boligrafoa edo arkatza altxatu gabe. Beraz, tarte hori jarriko dugu hemen. Eta beti jakin behar dugu parentesiak dituztela. Beti hemen egongo dira parentesiak. Kortxeteak ez daude inoiz. Jarriko diogu U bat, beste tarte bat aztertu behar degulako, eta hemen ikusten dugu 3tik 8 marraztu dezakegula funtzioa boligrafoa edo arkatza paperetik altxatu gabe. Orduan, jarriko dugu hemen tartea zein dan, 3tik 8. Eta azkeneko tarte badaukagunez, U bat. Azkeneko tarte izango da 8tik 10 arkatza da boligrafoa paperetik altxatu gabe. Beraz, sartuko dugu tarte hau 8tik 10. Beti kontuan izan behar dugu isa ardatzarekin jokatzen ari garela. 8tik 10. Eta jarraitasunarekin izan behar dugu saltoak daudela. Saltoak esan nahi du nun eten egiten da funtzioa. Hau da, zein puntutan altxatzen dugun arkatza edo boligrafoa. Hemen ikusten dugu -7, hemen saltoa dago, hau da, hasierakoa delako, orduan da saltoa -7 puntuan. Beste tenune bat izango genuk ere bai, 3an, arkatza altxatu egiten degulako, eta berriro hemen jarri behar dugulako arkatza. Beraz daukagu -7 eta 3. Eta baita ere nun daukagu beste bi salto? 8garrenean, ikusten dezut hemen, salto badagoela, eta 10garrenean. Orduan jarriko ditugu 4 salto. Hoiei ditzen zaie etenuneak, beraz, jarriko dugu hemen etenuneak, lehenengoa esan dugu -7, beste bat izango dugu 3an, beste bat izango dugu 8an, eta azkenekoa esan dugu 10an. -7, 3, 8 eta 10. Bigarren adibidean ikusten dugu funtzio hau jarraia da eremu osoan, negatiboan eta positiboetan. Ikusten dugu marraztu dezakegula, bai, ikusten dezute, jarraian, nundik -infinitik infinitora. Beraz, hemen jarriko dugu 14garrenean jarraitasuna dela -infinitik infinitora. Edo R ere jartzen da. R esan nahi du zenbaki erreal guztiak. Eta nola daen jarraia guztian ez dago saltorik edo etenunerik. Beraz, etenuneak ez daude. Ariketa honetan, 14garrenean. Eta azkeneko adibide bat bezala, daukagu 15garren ariketan, hemen, ikusten dezuten nundik nora da jarraia? Argi eta gargi, -infinitik -3, hemen utxune badagoelako, beraz altxatu beharko genuke arkatza, jarriko dugu -infinitik -3, 15garrenean, gogoratu beti parentesiak direla, U jarriko dugu,
Eta nundik nora ere bai? Minus irutik infinitura. Beraz, jarriko dugu hemen, minus irutik infinitura. Hau ere beste modu batean idatz daiteke. Dira zenbaki guztiak, ken zer? Ken minus iru puntua. Bai? Eta ariketa honetan, etenune bakarra ikusten dugunez, nun altxatzen dugu arkatza da boligrafoa minus iru puntuan. Orduan hori izango litzateke saltoa edo etenunea. Beraz, etenune bat dauka, 15. ariketa honek, nun? Pues minus iru puntuan.